Ni Facundo naiz, behaz anien euskarari ikasten ari naiz, eta euskarakaria naiz. Kaixo, Vanessa naiz, behaz anien euskara ikasten ari naiz, eta euskarakaria naiz. Kaixo, Nuria naiz, behaz anien ikasten ari naiz, eta euskarakaria naiz. Kaixo, Makuli naiz, behaz anien euskara ikasten ari naiz, eta euskarakaria naiz. Kaixo, Monse naiz, Beasainaren euskara ikasten ari naiz eta euskalakaria naiz. Kaixo, Salome naiz, Beasainaren euskara ikasten ari naiz eta euskalakaria naiz. Kaixo, Andrea naiz, Beasainaren euskara ikasten ari naiz eta euskalakaria naiz. Eta ni Gorka naiz, Beasaingo ikasle hauen irakaslea eta ni ere euskalakaria naiz. Ya está.